lanen hasteko irakasle modua, ikastolan kasu honetan, beharko zenuen Guardia Zibilaren txosten bat, konduta honarena eta Elizarena. Lortu zenituen? Bai, nik ez nuen behar izan izurreta ilegala zalako, baina inspektorea etorri zitzaigunean eta itxi egin zigunean hori eskatu zigun. Orduan, joan nintzen Guardia Zibilaren gana eskatzera eta esan zidaten hori eurek ez zeukatela. Hori nire inspektoreak edo izango zuela, edo Bilbon eukiko zutela. Eleizaren gana joan nintzen, Eleiza bat ere problemari gabe, naiz eta ordurako ni Eleizara ez nindoan, parrokoak egin zian, buena kondukta. Eta orduan, azkenean joan berri zenun, inspektorearen gana esatero, Guardia Zibilak esan zidala, berak zeukala. Eta esan zia, tengo aquí el documento, donde pone que usted es una peligrosa dirigente de ETA. Eta hor esan zian, y usted... le juro que en su vida trabajará. Peligrosa dirigente eta hori zan, jesuitetako enzerrona hortatik ateratzean ikusi nahi dutelako. Hori da, 21 urterekin gertatzen zaidan. Eta hortik hartu ninduten, gero ikastolen koordinatzaile. Zer, klaro, Sánchezek esana, nik ez nun lanik egingo. Gero, Elorrion, berriz ere, torri zan Sánchez. Eta ikusi nindunik, gorrian euken estapatuta, ikerri ezedin neu nintzela olako agotzarekin. Sartuaz batera gotzea. Es usted, doña Uribarri, digo, sí, usted, don Pablo Sánchez. Nos conocemos de viejo aquí. Baina,